honekiko zaletasuna eta jende berria ezagutzeko gosea elkartzera goaz. Saltxari beldurrik ez dioten hiru sukaldarik euren teknikarik onenak erabili behar izango dituzte, gonbidatuaren gustua limurtu eta elkarrekin afaltzera joateko helburuz. Sukaldariek, gonbidatuak aukeratutako bi plater kozinatu behar izango dituzte, baina zailtasun batekin. Errezetarik gabe. Sukaldeko tresna bat izango banintz, koladore bat izango nintzake, gauza honekin geratzen az, eta txarrak badoiz. Jaki bat izango banintz, kroketa bat izango nintzateke, barrutik hain xamurra urtzen naizela. Saltxa guztietako perejila naiz, eta nire saltxa edonon ikustatzeko modukoa da. Gonbidatuak plater bakoitzaren egilean norden jakin gabe dastatu, eta erabakiko du zein den jateko modukoa. Baina sukaldariek emaitza aldatzeko azken aukera izango dute, postrea. Saria, puntu gehien lortzen dituen sukaldariaren zat, afari ezin gozoagoa gonbidatuarekin. Aho zapore honak bat egingo aldu gonbidatuaren gustuarekin, bere ala jakingo dugu erantzuna, orain jateko modukoan. Kaixo, irukote! Apa. Eta ongietorri jateko modukoa saiora, eta hemen sukaldean, Ruben, Unai eta Aitor. Kozinatzeko prest. Ruben? Saiatuko gara. Gauza berrien bila, zabiltzala beti. Bai, oso kurioso naiz, monotoniatik ateratzea gustatzen zait bastante, eta normalean gustatzen zait pertsona horiek ezagutzea monotoniatik ateratzen nahuena. Ruben naiz, 24 urte ditut, eta Donostiakoa naiz. Ingenieria naiz, baina jende gehienak TikTok eta Instagrametik ezagutzen hau. Konfinamenduan ikusi nuen dantza zela nire dua hietako bat, baina, bueno, sukaldea ez hainbeste. Neri neska irekia izatea gustatuko litzaidake eta horretaz gain ere kirolaria. Unai! Haupa! Planifikatzaile trebea zarela. Bordeletik zatoz gainera. Bertan bizi zarela. Unai naz, 24 urte dekodaz eta jurretarra naz. Zientzialaria naz eta izten dute ziotasuna zientzean munduen lanetik kanpo eta lagunekin oso animoa naz. Eta lortzen dut bebai konbertsazio eruti eta gauza proposatzie. Jendiek nean konfietie eta ja lortzen duten bardine gaur sukaldean. Aitor! Haupa, Claudio. Zure kasuan esan diate. Aitor oso profesionala da, serio-serioa bere lanean, baina gero, parrandan saltxeroena. Aitor naiz, 24 urte azkar eta 40koa naiz. Lagunen artean, aita papera hartzen duena naiz, denak zaintzen, baina gero txispa falta dena ere nire bila etortzen dira. Sukaldean oso ondo moldatzen naiz, gaur gata eta piperan nire kontu. Bueno, sukaldeak prest daude, gonbidatua ere prest dago, esango dizue pertsona irekia dela, gardena ordiziatik dator eta gurekin da... Nagore. Kaixo! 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 Eskerrik asko! Bueno, hemen dauzkazu, sukaldaria. Pa, opa. Kaixo. Ze itxura hartu diazu, eh? Ondo, jatorak emateu, eh? Danak ez dakit. Amako izateu, baina. Banei kontrakoa. Nagore naiz, 22 urte dauzket, eta ordiziarra naiz. Zo pertsona irekin naiz, beti irrizar badauketan, baino gauzak baioneako tatxarreako aurpegia esate ditut. Sukaldean moldatzen naiz, baino ni jaten naiz trebea. Pertsonak zautza asko gustatzen zait, eta gustan bidez esan deiket, erreixa dela ni konkistatzea. Nagore oso neska polita iruditu zait, eta asko gustatu zait bere jantzteko era eta moda. Baitxuraz, egizan oso neska politia ikuste dela, eta bueno, alde hortatik guztatu zen. Zitatik ondala fijetan gugan, zelako garen, analizetan, eta badala pertsona bat nahiko erabakita dagoena erabakizik hartzera. Beno, badakizue, iruna plater kozinatu behar izango dituzue. Nagorek, dastatu eta puntuak emango ditu. Hori bai, Nagore, egilea norden jakin gabe. Horretaz aparte, begikolpean,
Nagoreri gustatzen zaiona ere horrek garrantzia du. Sartu naizenen ikusiet fisikoki ondo zerela, eta gaina ikusiet interesatzen duketela nigan. Programa osoan zehar, Nagorek ere iritzia alda dezake. Nagore, holan itxuran, zer? Ikusi alduzu hor interesatzen zaizun baten bat, edo? Bueno. Bueno! Gonbidatu gustatzeko nik usteot fizikoki guztabailako Aitor, ze tipo biztosu eda, handize da. Aitor, lehenengo impresioa oso altua delako eta hori normalean gustatzen delako. Fizikoki Ruben, ba, bueno, pixkan nio baino bajugua da, baina bai egi da nabaritzea gola gimnasioan ordu batzu pasata daula. Ikusten ditudanez, hirurak kirolariak zarete, hori badaki. Bai. Gustatzen zaizu. Bai. Ni futbolen jolaztet. Ha, futbol, bera ere. Aitorra xeratikan super jatorra, super irikie. Beste notatzen nien, adidez gurene, bai. La, como que kortatu itezan pixkat, baino Aitor zan, alo, bua, super simpatikoa. Nire zela, bakit. Hor, osagaiak izkutuan daude, baina ikusi aurretik ze pista eman nahi diezu. Ba, barazki bat da, osagai nagusi, eh? Bera zer arpegi. Ondo indabalima dago oso xamurre galditzen da, eta erra. Así que... Vale, vale, bueno. Ikusiko dugu. I lasei, launduko jo. Bueno, batez ere urduri nago, sukaldatu behar ditalako, eta egia san ez dakit zer egin behar deten, ez dakit jakingo beten egin behar detena, eta horrek bastante urduri jarri nau. Erantzuna hor, kutxen azpian dago. Beraz, oraintxe bertan ikusiko duzue. Sukaldariok! Jaso kutxak. Hasieratik ikusi da, nire aurpegia kuadro bat izan dela. Ikusi da baita nik ez dutela ez jan, ez da inoiz sukaldatu hori, orduan, klaro, pues, handikat bat izango handiretzat. Usteten agatik amintzat, berenjena bete egin barko dugu, ze usai agatik angazta parmesan agala ditu zait, eta gero gratinatu egin barko dugu. Asko daki, eto? Honek asko daki. Asko daki! Egia esan nik banekin Aitorrek bazuela sukaldatzeko trebetasuna. Baina ez nuen espero hain argi eta hain azkar identifikatzea guztia. Noiz baitin dutaz beren jena reienuek, baina beste motako reieno bategaz, eta jatez eno esan urten, baina espero gaur ondurten gori dela. Aizu nagore, baina kozinatzen hasi aurretik, errezeta hau zergatik. Txikien intzenen, nire monan etxea jute ginen igandero, eta monak lehenengo platera ba, beren jena reien nahi dezugun. Eta guain, ba, releboi nire amakartu do, eta igandero ba, amona eta etortzen diren etxea, ba, edazkaltzen dugu. Eta hori jatean amona gogoratzen duzu, ze polita. Nik usteo dano deko gula familiakin lotura plater bategaz eta azkenen gura mamak beti zukalotu dozkue, eta polita da. Bueno, hau guztia, kozinatzeko, 30 minutu izango dituzue, bai? Adi, sukaldariok, 3, 2, 1, lapikoak zutat. Ez ba Aitor, ez? Bai, ni Aitor. Aion, Aitor. Osondo, nungo atzea? Aitorrekin ez hitzegin lehenengo, tio. Ez que bera lagundu behar di. Aitor, zuk eman indikazen joatu eta gero egin berroa eragan. Lehenengo ingo duna berenjena klaben sartu. Ez da goze dier, ez? Gero guztu inbar ditugu. Asi que berenjena pixkatin ningo du, hasi azkenen ez gira Aitorri honea ez dare bat abestia herrika aitzea, asi que aldeten egin bintzat laguntza. Ikusi duzu, bera irakasle. Bai, bai, hain ez ikusten. Paio, hain ez duzuk, eh? Eta zu kozina bitu zenun, unai? Bai. Bai. Piskal dildurre, ez, labek. Nagore, iruditu gaten ni moduko apur bat, ze bera be sartu anetik egon da analizetan, nire analiztan az, eta hori guztau jate bera gandik. Ba, badaukazu, orain, han itxaroteko aukera. Vale. Berriketak elan. Osondo. Esan zer. Bueno, sorte hone. Bai, eskerrik asko. Ondo kozina unei, eh? Hoi, eh? Ondo kozina, eh? Aio. Exigentean, eska. Agur, Nagore. Sukaldario. Venga, esaidazue, zer. Nagore, ikusi duzu, ez dakit, estilo aldetik edo, itxuraz. Nei guztatu zaite egizan. Nei guztatu ezkit, neska pixkat prestatzeienak eta hola, ba, aldo horretikan, guztatu zait. Osea, rollo pijita. Ba, hoi da. Estilo, bueno, estilo ezin porta dutxe azkenien. Ha? Ez dauka garrantzirik? Estiloak? Guzturi bat, zauz berbetan pertsona horregaz, ez duzu bierre. Konpondute gotie, konpondute ez egotie. Egoen, dutzen. Guzta da, osna, nire baita. Mutilei dagokionez, Gustavo Ailakos, ba, igual holan hobeto jazten dienak, edo gehiago konpontzen dienak, eta uste dut hori igual ni apurba kanpo geratu nazela. Nik orain ordiziko batekin itzordua daukat.
banoa berarekin hitz egitera. Ba, ber, txango guztu, ber, txaten. Gero konta, ber. Zuei buruz hitz egingo dut. Ondo saldu, eh? Laudio. Bai. Gero ez dakit, gero berokoa, gero arte. Venga, agur. Aio, aio, aio. Nagore, nagore, nagore. Biok elkarrekin egoteko aukera. Bai. Berrik eta gelan. Ze. Ez, ze, zuk esan, zer. Zer iruditu zaizkizu? Oso ondo, oso jatorrak eiruak. Estilo aldetik. Jolas bat proposatuko dizu. Pijoena, nor izango litzateke? Aito horrola, nesta berobikoa izan. Hipi, neo-hipi, txura hartu diozu bat ematik? Unai, unai, unai. Hola. Osa, impacta audita didez, begiko raia inda azkazara margotuta, osa, estereotipo puskatzen ez dakit. Horrek, gustatu zaizu hori? Bai. Bueno, eta Ruben iz estilo txarriko zenia, oke? Okay? Ez dakit, Ruben da pijo, baino kani, ez dakit. Mori honetan, iruren argazkiak agertuko dira. Kusten dituzunez, irurak dauzkazu. Begiratu, pentsatu, eta esan mesedez, begikolpean, lehen begikolpean, zein izan den gehien gustatu zaizuna. Momentuz, zegero badakizu, programa osoan zehar ere iritziz alda dezakizu. Bai. Baina orain momentu honetan, galdetzen baldin badizu, nagore, zein da? Hau. Seguro? Bai. Susmo hartu dute, eh? Bai, ez? Esan duzunagatik eta batez be... Ez que esan dizut oso gardena naizela, orduan... Gardena zara egia da. Bai. Bueno, momentuz, hau da aukeratu duzuna. Nagoreri, lehen begikolpean gustatu zaiona, badakizu ezein den? Aito. Kaixo, kaixo, banatorrela, sukaldari osamu! Alba, berriak. Berriak asko. Berriak. Berriak asko. Unak. Batzuntzako goi. Gauza bat ezango dizuet. Argi eta garbi hitz egiten du neska honek, eh? Gauzak argi ditu. Baizu. Eta zuei buruz hitz egiten dugu. Zei saltau. Gauzatxo bat esango dizuet. Sailkapen bat egin du. Zuen estiloaren arabera. Egin dik esango nuke pixka pijoa nahizela. Baina igual ez Rubenen maian. Nik uste erdi paren aula. Nik esango nuke erdian aula. Nik uste inberko egin un sailkapen bat Ruben pijoena gero bera eta gero ni. Bai, izan daik. Tomatak inzin barda. Tomatea horraka. Ah, ez ez erre. Vale, perfecto. Tu, abate dati da kriston gatxa. Esan atara superingena garrutik. Labanakin. Onde ibili naz, baina egize da, Aitorren aldera juna zela ikustera zetan da bilen, eta kopizetako apur bat zeberak badak izaiten da. Adi sukaldariok, azken bos minutuak. Kontuan hartu labean sartu behar dituzuela Albert Giniak, beren jenak, ez? Gazta botatzen duzu? Ikusi duzulako Aitor gazta botatzen. Oi, behinatek nola esaten dizut. Nik ere botako dut. Beste pista, esan dut, gostearena, baina bigarrena izan da emozionala. Eta hori ere garrantzitsua da. Bere amonaren errezeta dela. Amonak prestatzen duena, ona da, baina batez be, amonak prestatzen duelako, ez? Nik uste klabea gazta jartzea dela, ez da? Esan du nagore gazta asko guztia ditzegoela, eta nik uste klabea hoxe izango gala bitarea. What the future holds, gypsy, I know you know, cause it's sad outside, told me so. Iru minutu falta dira, sukaldariok, iru minutu, nahi. Tranquil, tranquil. Tranquil, tranquil. Patxadas baina, ezu, gelditu gabe, eh? Ruben hor, pentsatzen dabil? Zer behar duzu, laguntzari? Piperrak. Baiz dute, bueno, piperrak o tomatea. Tomatea bai badakatela. Zure hartu. Zer da, dekoraziorako, Ruben? Bai, dekoraziorako. Ondo. Platerra dekoratzeiko iruditu zait ikurriñaren koloreak baditugula, eta horretaz gain saiatuko naiz tomatearekin bihotz forma egiten eta ateratzen zaiten. Adi lehiakideok, minutu bat besterik ez! Minutu bat eta platera aurkeztu beharko duzue. Aginano moduen, perezilla. Perezilla, hor. Bos! Lau! Iru! Bi! Bat! Denbora amaitu da! Sukaldariok! Etorzat jo esan, Aitor. Kezkatu taltzade. Ez, ez. Dase, egin esan, egin dago egin guztua bintzat. Tira, egin duzue, orain dastaketa egin behar dugu, ianagorek.
Bai. Zer uste duen, zuek prestatu edo zuek kozinatu duzuen ari buruz? Ja, barrez dago, hau. Ez da, txarra parre egitea. Kusiko dugu daztaketan. Lehen begikolpean Nagoreri gehien gustatu zaiona Aitor izan da. Bere ala ikusiko dugu dastage landuen iritzia hildo beretik ote doan. Haupa Nagore! Eixo! Dastage lan gaude. Bai. Zure lehen dastaketa izango da. Hiru plater dauzkazu, dastaketa itxu-itxuan eta puntuak vale. Emango dizkiezu. Amonaren oroitzapena etorriko altzaizu, hauek dastatzean. Zaila da, eh? Zaila, ez da. Eiten duzu, amamak emondako errezeta eta ez da iguala inoz bez. Ja. Albertginiak eta berenjenak lehenengo aukera zuretza. Itxura, zer esango zanuke? Bueno. Ez da hori konbentzitu, eh? Zer iruditzen zaizu gau? Oso polite, eh? Ez da gustatzen. Bartez. Igual ez da indirekta, eh? Diotza jarri den pertsona ezak ezin izan dan, baino zuzen junda, eta ni lasaiago juten naiz. A ber, ondo dago, baino pixkanaka. Ah, pausu ez da. Ojetetela probatzen, eh? Nik uste nun, joe, bihotzarekin, tabla, detaio hoiekin, pues gehiago gustatuko litzaiokela, baina ez da horrela izan. Gazta... Zer? Gazta... Ez dien manden bora, eh? Traiatzeko. Uff. Ez dien da. Vale. A ver. Pegia. Ona. Bai. Uste eta aprobatuko dela, eh? Gutxinez aprobatua. Ez zen nuen espero. Ez. Baina ondo hau inda, berenjena. Ondo hau inda, eh? Bai. 6,5, erdizen. Bai, 6,5 nik. 6,5 nik. 6,5 nik. Tiriri. Zazpi. Zazpi! Nik uste nun impresio beha izango zuela eta gero probatzerako garaian okerrago izango zela, baina alderantziz izan da. Bigarren aukera? Bai. Zuretzat. Ja, honek bistaz... Zer? Pinta beha dauke. Obea! Honek baki, zera, azterketa, lehenik eta ben, itxura ona. Oso ona. Gaina honek toke, si, pijito ematen dio. Toke pijito! Bai, taka. Aitorrek dekora sinuaz, emotze beret platerai puntu bat super profesionala eta oso elegante geratu jako. Hori ondo da? Hone gaina finego kinditu. Laminak, azta laminak. Bai. Gon, errexago izango jateko. Bigarren platera pijito gairu itu zait, eta ardu nilan ere susmok ditut, zenena izan lehiken plateroi. Gazta edo. Lasai. Utsio guain paken, guain utsio paken. Guain utsio paken. Ea bere epaia ona den, zer, gustori buruz, zer? Oso ona. Bestea gainan bera. Bai. Azkenean, Aitor, ikusten nion tekstura, zuen tekstura rellenoak, pues asko zobea zela, ia ikusten zen. Pikantilloa dauke. Pikantilloa bota dut. Pertsona apalagoak edo pikanteagoak gustatzen. Pikanteagoak. Ja, horregan ere tokea. Tak. Eta horrekin, parekatzen baldin baduzu? 8. Ondo, ondo. Nik uste horoko horren justua izan dela, baina igual zertxo bat gehiago bai espero nula. Hirugarren aukera, orain. Gea ba, besteak gainditzen dituen, ez da? Ah, mono. Venga, biok. Bat, bita, iru. Gozea horpeia, no? Ikusi duzu? Zer pentsatzen zuen sukalariek igual gozetan eola o oso flakana hola o ez dakit. Nagoreke bere amuma esan dauen ez prepareta hotzela beren jenak, ba imagina bat izango zela plater bat beteta, eta orduen bardine ingure izen dut. Boren jako, eh? Zer nolako zaporean zeman diozu? Ona baino bida. Honei bai faltatzen zaio pixka gatza. Hori, saleroen idekot. Salero azua gatzu. Hori da. Konturatu zara kaza nahikoa bota duela, ez? Bai. Sei bat egaz pozik egon lan ez ere. Muste, sei bat jarriko jo. Zazpi, bueno. Zortzi, bueno, hortxe gaude, eh? Beraz, hemen esango genuke irabazle argi bat dagoela. Bai. Bigarren platerra egin duenak irabazi du oraingoz. Oraingoz. Sorpresa honera mandel platerekin, eta pentsatzen unok erago ingo zuela. Bigarren platera, zuk aukeratutakoa ez esan oraindik zer den. Vale. Sukaldeetan esango duzu. Guazen. Vale. Lehenengo platera nintzen duna ez irabazle, puntu bakarran diferentzia du, beste birekiko, orduan bagoen dena ematea tokatzea. Nire ustez, bigarren platerarekin Aitorrek inkluso abantaila gehiago hartuko dula, orduan beldurra badaukat.
Errezeta guztiak gustoko izan ditu Nagorek, baina Aitor izan da sailkapeneko lehen postua eskuratu duena. Eta bera izan da gainera, gaurko gonbidatuari lehen begikolpean gustatu zaiona. Bigarren errezetan, hitzorduekin bat ikusiko dugu Nagorek iritzi aldatzen ote duen. Sukaldariok, bigarren platera, bigarren fasean gaudela. Eta hemen gauzatxoak gertatuko dira, hitzorduak izango dituzue. Hau da, Nagore hobeto esagutzeko aukera, eta berak zuek esagutzeko aukera izango da. Nik abisua emango dizuet, eta berriketa gelara joango zarete, Nagorerekin hitz egitera. Aprobetxatu behar duzue ondo, zergatik, Nagoreri lehen begikolpean zein gustatu zaion galdetu diotu, eta berak erantzuna eman dit. Baina, hitzorduen ondoren, berak iritzia alda dezake, edo iritziz alda daiteke. Aprobetxatu beharko duzue orduan zuen hitzordua. Ez dakit imaginatzen duzuen, beti, bigarren platera agertzen denean hor izaten da, ba, zalantza. Ikusiko, nik arrain izet espero dut. Nik egin esan arraia nahiago, et? Zerak, azkenen arraia ondo ezagutu gara da usukalden. Bueno. Zezango du Rubenek. A ber. Dena esan du, Nik ere uste dut arraia izango dela, zoritxarrez. Arraia normalen ez dut egiten nire etxean. Aragia egite, dola zerbait erresa, azkarra. Eta, bueno, pues ikusiko dugu. Osagaiak zeintzuk diren ikusteko garaia iritsi da. Beraz, adi sukaldariok, irubi bat, jaso kutxak. Bakailaoa? Bai. Bai. Noizbait kozinatu duzu, Ruben? Bai, baina ez oso ondo. Jo, niri arraina gustatzen zait, bai, ereki detenean izan da, ostra, arraina egin barde benetan, ezakite egiten. Aukera ezberdinak eukidita azkeula ikusten hemen. Bueno, empezako ez. Hasi, bueno, azkenen ikusten tomatek da dela, tipula daula, ajuarrero baten bideotik jungintezke. Azkenen karne pimiento txorizero dakau baita, horren aragi aprobetsatu dezakeu ajuarreroa kondimentatzeko. Eta nik uste nire aukerak eta bentzat hortik jungo gala. Ba, nik barriñe pentsot, baina zote esan. Justo, Aitorrek esan duena pentsatu duzu, bai? Igual, bai. Aitorra da zidanien expliketan ezurdura eta ez dakizer esan dut, bueno. Begituko txat, zeitzuras badaki zein bierdan. Bueno, ba, hemen, berak proposatzen duen errezeta denez, oraintxo bertan esango dugu zein den kozinatu beharko duten platera edo errezeta. Zein da? Ajo arriero bakaioa. Asmatu du, beraz. Asmatu duzu hori ikusita, ajo arriero. Nahore, gero punto a favor, Bai, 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 ja, inaiz apuntatzen, ja. Ezagutzen duzuen errezeta. Ikusi denean dena, ezekin ez da nola egin bar zen, ez zer egin bar zen. Ez tekot idaripez ajo arriero makaila baiteko, baina, bueno, zaiatuko nazte ikusiko. Zergatik errezeta hau? Bueno, nire izte bakarra indegi dauke, eta bazkari familiarak ite ikunen, ba, nire amakin batea ba, ajo arriero bakailego prestatzeo. Eta probau eten hobena da. Asi que, a ber, superatzen zuen zuek. Familiarekin zer ikusia duen errezeta bai. Ere. Hasiera emango diogu eta honetarako, hau guztia egiteko, ajuarriero bakailaua egiteko, 30 minutu izango dituzue. Sukaldariok, 3, 2, 1, lapikoak zutan. Aitor, zein gozule lengo? Nila behiratzen nago, bai, Asi dira, hemen. Jarri katzuela baten ura. Ara, hemen, maizuak. Bai, berriz ere esango nuke lider papera hartu betela. Azkenen ez dut uste beste biak ezagutzen zuten plater badan ikan, eta arazoi gara esatik ema lider papera hartu eta arazoi gara baina. Ze, kozinera zea o... Ez, egin esan, ofizioz ingenieroa naiz, ingenierio industria da naiz, beti izan duet afizioa hundi sukaldaritzakoa, eta zalantza inun, begaraien, ba, sukaldaritza ba, dedikatu ez da. Baina atxekin eukinun konversazio bat, bere garaien, ba, beak esatezian azkenen sukaldarik bestek jaizekatenen lanena joar izatezuela, eta bestek lanen zeudenen aldiz sukaldarik jai eukitzen dutela. Horren bortzi da ator nere ezagutza edo
Bai. Bueno, pues ni bai ingeniería naiz. Ingeniero. Aita, jo, eh. Bai, bai. Ke ba, nik ikusi dut baiten surface ezagutzen dut, sare sozialen batetik edo ez dakit. Osea, ingeniería naiz eta gero bai biak egotzitut. Baina normalan ez dut presenta, osea, nire burua ez dut horrela presentatzen. Normalen ez dut gustatzen sare sozialei buruz ezer esatea, zen ez da nire karta presentazioa. Eta gainera bestela etiketa asko izaten ditut eta hori zai batera gustatzen. Batzutan erakusten ditut ligatzeko trukoekin. Ligatzeko? Bai, bai, bai. Ligatzeko? Epa, hori du nik esetxu barko iti. Zenbat jarraitzari izango bai. Ditu honek? Ez dakit, zenbat? Pues, azkat, TikToken azkat 4 milioi. Lau milioi. Lau milioi. Lau milioi TikToken, Ruben. Bai, eta gero Instagramen 300.000. Ia, ia, arendikan ez. Bilbo beste. Oixe. Ama, 4 milioi jarraitzaile. Arritu eta galditu naiz. Gehien gustatzen zaitena da ingenierizatea. Eta orain justo nago masterra bukatzen, masteren empotrados. Izena da pizka. Izena ona, eh? Ba, izena ona, normalean esatut. Master... Jode, tio. Jau, beti da berdin. Beti esatzen dena masteren empotrados ikasten detela, beti dago komentari baina nori? A ber, baina nori zer da, a ber, ozik. A ber, pero eske berez oso serio da, blan, beren beretan. Emoten dau, bai, emoten dau. Bai, interesgarri ez dago. Ja, claro, barekin. TikTok, baina... Baina, bero... Bai, hori. TikTok. Temporak aurrera egiten du, eta hemen dekogu nahi. Opa. Ingeniariak hauek, baina zeu? Zukaldaria. Adora! Ez da jorten? Bai, ikuste, ondo zoaz. Nik ikasi nahan biologia, gero ineban masterra neurozientzietan, eta oinorretaz ito lan, neurozientzien munduan. Burmuña, talako, ez? Frantzian nau, Burdeosen. Bai. Zuzaiten duzu? Nik gizarte zkuntza ikasten dut. Nun ikasten da hori? Donostin. Bai, Donostin ikastez UPV-en? Bai. Ah, nik bai, ikasi dut UPV-en. Baita. Antiguan, ez? Bai. Ah, vale. Pues ez zaitut ikusi, eh? Aurten hasi naiz. Inun gizarteratza lehenengo, gizarte internazioa eta guain gizartez. Ja, eske ni aurten ez ni joa antiguola. Ze gustora gauden hemen, eh? Bai, txatxara. Ara, betxo, tal, ato, antiguo, Donostia, bestia, tal. Berriketa vale. Gailara. Berriketa gailara, maitia. Zorteo. Ezin duzu gehiago ikusi. Agur, agure. Gero arte. Zema gauza pentsatzeko, eh? Itzorduak izango dituzue, laizzer. Esan. Zuek, neska bat gustatzen zaizuen ala ez, jakiteko, zer da neska horrek izan behar duen ezinbesteko ezaugarri hau? Bale, nik badaukat erantzuna horretarako. Esan, Ruben. Asko gustatzen zait neska kirolaria izatea. Kirolaria? Bai, iruditzen zaitelako neska kirolariak, fizikoki eta pertsonalki bai, askoz ere estableagoak dira. Ha, bai? Disiplina eta balorie. Bai, disiplina kirolan, bastante gustatzen zait. Importanti da lori. Kirolan balorek ez da, igual. Bai, nik uste neska kirolarik izatea zerbait oso politia dela. Oain arte historikoki eman ez zerbait da. Eta gehozta gehiago garatzen nahi dana, zorionez. Eta arrazoi horrexeatik ba, neska kirolaria izatea, ba, bai daka bere balio erantxean ere ikuspegitik. Nagore erek kirolaria da. Eta esango dizuet, futbola gustatzen zaio. Ikustea eta futbolean aritzen da. Bakizu ze taldekoa den. Taldetu aldi oso itzorduan. Espero errealeko izango ala. Horretaz, espero et. Zer, errealekoa izango dute den? Bai, galdetu barko zaio, ez? Galdetu, aprobetxatu. A ber, berez, txorrada bat da, baina, bueno, beste goza bat komunean, hitz egiteko, azkenean horrekero, saltxa amate izu hitz egera. Ruben, ze kirol egingo zenuke nagorerekin. Joder, tio. Ez bakatu kirolari buruz. Kirolari. Enpotramentuta dizkitan. Aizue, zuek lotzen dituzuelako gauzak. Rubenek bere teknikak izango ditu, baina hemen bakoitzak bere teknika dazka eta teknika horiei urre ateratzen den alegin du barrago. Ara, ba iritsi da momentua. Zuetariko batek izango du lehen itzordua. Eta bakizuen nor izango den! Ruben, utzi tomati, Ruben. Zain daukazo. Bueno, eutxi goiari. Sorte hon. Eutxi goiari. Gero torreko naiz. Entxarte. Aio, gero arte. Sorte hon, aprobetxatu. Saiatuko naiz. 5 minutu dauzkazu, berarekin hitz egiteko. Ruben, nola ikusten duzu? Aukerak ditu? Nik uste txukalde, baina aukera gehiago ezkela guain gozitan. Nik uste biak pertsona laia diala, pertsona irek ideala eta ez diala aspertuko, et? Apa, kaixo, nahore. Kaixo. Ondo? Bai, bueno, a ber, normalean ez nator zita batera honekin, baina... Ja, kozinatzen eta? Bai, beste kontekstu bada. No. Bueno, orain goz ez dut asko egin. Bai, baina bere jena ekin taula nahiko, ondo ez? Danak, nahiko... Bueno, egia esan, uste nuna baina asko zebretu egin dut.
Eta bueno, pues saiatuko gara bigarren platera hobeto egite. Kontatu jazu futbolera jolaste zula, bai. Baina gero Claudio esan digu horretaz gain gustatzen zaizula futbola ikustea. Bai, pio bat. Ze ekipokoa zea? Ni Realekoa. Ah, ni bai. Bai, bai, bai. Gero gainea juten naiz askotan anueta. Bai, partiu baino lehen, anueten dan ambientea. Bai, nahi gustatzen zaizu bastante. Nagore Realekoa da, así que bueno, beste puntu bat berarentzat. Gero parranda, normalean, ordizitik ateatzen zea. Bai, ordizi, Beasain, Goierri aldetikan. Neri gehien gustatzen zaitena, parranda askutu nahi zenan da dantzatzea. Dantzatzen dira lagunekin eta etortzen den edonorekin, neri berdin zait. Pasatzen super ongo. Ja, nahi dantzaitea baita asko gustatzen daitea. Ez normalean... Tuerkin taula, ez den zea, nire jartzen ez mozkorra eta ez nahi zor tuerkin iten. Eta mundu guztien nagore, eta nire, ja, nagore, kortate, en plan... Azten gaur lagunen arten tontona iten, venga, guazen, esik. Egon zera noiz behit, eta ez zera noiz behit nahirietik. Ez, juerga taula ez. Haus ambiente hona gote, juro. Bai. Bai, bai. Ba, batea, jungo gai horrengon. Nahi, zinean. Jo, uste nuna baina asko zorbeta, tera itzordua, ez dago nia isilunerik, eta gainera gauza asko izten ditugu komunean, eta, bueno, gustatu zait, gustatu zait. Ruenekin oso gusta ego naiz, ze antzekotasun asko ditugu, eta beakin egon naizen momenturo oso erraz pasa zait. Ale, Rubentxo! Aixo. Ze. Zain du diazu ondo hori hau. Oso ondo, handaukazu. Zena, funda. Oso ondo, oso neska jatorra, benetan, eta Errealekoa. Errealekoa dela. Bai, Errealekoa da, Errealekoa da. Eta konkista duzu gomendik ganez? Ez, gomendik ganez. Bigarren plateakin bai. Eta, bueno, itzegin dugu, parrandaren inguruan, eta bar, dantzatza guztan zaigula, eta horren inguruan, eta, bueno, bastante ondo. Ondo? Oso jatorra. Bueno, berak esan du tuerkin egiten dula, bai? Tipo! Bai, orduan, bueno, pues... Demostratu ditu tuerkin ganez? Ez, horrendik ganez du inyungo demostraziorik egin. Horrendik, ondo esan du? Zatzuk edantzatzen zu, oze, Ruben? Bai, normal, reggaetoia, batxata, bai, eta guztien zaitasko. Ipa, batxata, eh? Ba, nire batxatako klaseta guten, haiz? En serio? Ba, ba, ba. Bueno, nik badakit batxata gutxi gora bera dantzatzen, baina, oza, ez ditut inoiz klaseak eman. Batxatak laguntzen du pila bat. Asko. Zeta laguntzen du batxatak, oza... Bueno, hori jaz dugu zango. Zeman mutin ezartzen jesuzuk batxata dantzatzen dakienak. Hemen gitxi. Dantzatzeak farra bat den beharrezkoa da. Eurek itxuraz ligetako dantzara egiten dabe, beste teknika batzu deko daz, berbaitie edo... Loke surja. Zin barra, amigi. Piperrak atera dituzu. Bai, zin barra. Piperrak atera guain. Atzera dutela. Bueno, atera, ez ditu sartu. Sartu. Hortik atera behar duzu mamila eta. Ikusi denean piperra sartu gazela, eskeneri ez dit inork abizatu, eta ni jo naiz itzordura, eta itzultzean ez diatea zer lagundu. Hogei minutu falta dira eta bigarren itzorduaren garaia iritsi da. Piperrak atera dituzu, mamia kendu behar duzu, baina ez, mamia ez, orain mingaina mugitu beharko duzu. Itzordura, nik kontrolatuko dut hau. Mamine, zuk enduko zu? Ez, zuk egin beharko duzu, baina bueltan. Ai, ba. Ja pentsatu duzu zertaz izango duzun berarekin? Ba, argi dekot. Argi dekoso, eh? Gero kontatu, eh? Bueno, sorte hon. Sorte hon, unai! Animo! Artista. Itzordura juna zenien, justu errezitokiot nahiko bideratuta, asik ez oste arazon dirik eragin. Opa! Kaixo, no? Zelan gabiz? Ondo zu? Ondo, bai. Hor dekot makalio bezuten, iaztan erreten. Claudio dut zio zu? Ez dakit fixau, eh? Claudio eta, vamos. Ja. Horre gonda guza dikutzen, ez dakit lagundu baino gehi xautxarra baita. Burde hori semizizala esan dazu ez, baina bere ez nungo atzea. Ba, ni xorretakoenaz, da bizkaiko herri txikitzu bat, baina hori, nena master bat Sevillan, eta bertatik eukinean aukera iteko praktika batzu burde hozen, eta honean naula nien, hasi que gustora. Zagutzen duzu? Bai. Ba, niri holan gixin guztetien atena da, juti, errekalbotik, ze errekalbotik dauzela monumentu da denak etxena politek, eta hori, arda bat probeti burde hozen, ba, arda bat probeti hozen. Bai. Ardau edo zerbeza, geixo guztuko. Ardoa. Ardaue. Bai. Osa, juergarako ardaue geixo. Bai, boteatzeko ardoa. Bai, eh? Bai. Orduan burde osen posik egongo zinake. Bai. Bai, politxe da. Ba, apneko zu burde osor, ardautxu bat hartzeko, gazte batzu jateko, beti dago eta... Jutan ezenen idatzeko izut. Edertu ba. Unaiekin itzordua motzein zait, eta guztau zait, ba, beak burde osi pezitzeitea. Pongo nintzake nagoela asafaltzera, ze azkenien uste dut ondo pasabaldo gula, eta hori da importantiena. Unaiek burde oso ondo zabaldu dit, eta, ba, Juni Markoet digitatzea berriz, eta igual gia bezala kontratu barkoet.
Unaitxu! Unai heldu da! Oso, ondo? Zerando izplaterrak. Ondo, ondo. No, no. Zu, zemuz. Oi, oi. Ondo. Ondo, junda, ondo, junda. Hendo gero apurate viajei buruz, oran kanpoin bizina zenez eta orduen ikusteko iabera mundu ezagutzen dauen edo... Olako gauzak. Unai guzti etorria, itzeu dutikan, ikuste zaio pozik etorri dala eta nik uste ondo jun izango zaiola. Eta zuk Nagoreri itzorduan zer transmitituko diozu ez esan orain? Zure itzordua. Zerbait zaindu behar dut hemen. Hau bero mantendu. Vale, baina erre gabe, ezta? Hau egin dago. Itzordura. Bueno. Berriketak gelara. Bueno, sorte. Aio, aio. Venga. Agur. Honek zer? Ai, xarma daka. Encantada. Zuka lirona da eta berbaitzen behona da. Berbaitzen asko. Bizetan da honen. Ikusten dozu. Orduan zer, aukera gehienak dituena? Edo aukera gehien dituena? Bai, nire uste dute berak errezen jokatu lehikela, bai. Hau, baina gure. Aixe egitea hartu moz. Ondo. Mentxe. Bai. Kozinatzen ondo. Bai, guztua. Egin saltxan. Zike, aldo erratian guztua. Bai, bai, esan diazuk. Gustatu zaizula, eh? Bai, asko guztatzen zait, kozinatzea. Bueno, tamen zen moz. Horo korre, zen moz, eh? Baina, de, karo, gubo bergare, zu beste mundu baten aparte bezala zaude. Bai, nina o alo, ezakit. Hola, pixkat danetik ikusten. Denetik ikusten, aberti sensazioz. Bai, ikusi zut, ez? Hola, estilo ongatik anta hola, baita, neko, pijitoa. Bai. Ni baita bastante. Bai, zube, hoi xamarrun, ez? Zube, bastante pijillatzea. Bai, egizan, jaztea guztu ez, eh? Dena ez da itxura. Baina egia esan irutzei bai dala pasa no pasa bat, hasieran pertsona ikusten zenon, bat ze transmititzen zen ez da. Eta gero ja pertsona hoi ez da gutzen jutea. Eta aldo hortatik, bueno, xamarrakat impresiona eman diazula. Tola nahi asko ustatzen zaitu. Bai, ez da. Jaztea tola ikusten zu. Bai, hien, bai, jazteko. Ia nerea da, eh? Jaio dut egin dauketo la ia. Asko ustatzen zaitu egia esan, daukezun ia. Da... Nundu guztek esatea, zure ia, zure ia. Bai, aldo hortatik, ba, ondo, matx. Bere itxura bai estatu dut eta ikusi eta baita pijoa dela eta berak berdin pentsa duenetaz esan inditelako. Orokorren itzordun oso eroso ondo naiz, Nagorekin, euki duten pertsepzioa ona, geho igual beak kontrako esango, baina bueno, ni orokorren kustoa gustatera naiz. Aitortxu! Bueno! No. Hombre, denbora asko pasa dezuan, ezakit zertan nahi. Zeran junda hori? La vida eta bagi ze pasatzen. Gusta, gusta, egia esan. Neska oso jatorra, ba, leheno esaten una pixkatea. Oso ardura txue, dauzken 23 urteako oso heldua ikusiet. Eta egia esan, ba, gustua. Aitorit zultzean pozik ikusiet, eta seguro, seguro, ondo jundela. Urduri, urduri, zuek jarriko zarete urduri, 5 minutu falta direlako! Jode... Nola aurkeztuko duzuet, zuk ja pentsatu duzu. Bai. egin, ba. Zigur zaude? Oso zigur. Rubenek oraindik ez dauka ideiarik. Aurkezpenaren. Barkatu. Ah, bada aukazu. Bueno, mereces. Lehen errezetan eman diozu. Bai. Eta berriro beste bihotz bat egingo diozu. Bai, ordun jakingo du nik inditu ala biak. Entzun duzu, Eta igual horreatik ez dikele egituko. Argi bile horrekin, Hoi, ez te pentsatu baina argi bile horrekin. Ai. Enaiz oso pertsona erromantikoa kontsideratzen, egin esan. Nagorek jakiteko, lehenengo platera eta bigarren platera nirea zela, bihotza jarri diot, ba, bueno. Jakin dezan bakarrik. 2 minutu baino gutxiago! Platerian aurkeztu behar duzu eta horrelako efektoren bat prestatu behar baldin baduzu, orain egin beharko duzu. Perresila satitzen. Dekoratingo dugu. Bai. Zeno indio modun, azkenain kolorea mate jo. Bai. Eta saiatuko naiz gehi ez botatzen guztu eman ez dertze. Begira, unain nola da bilen patatekin, bero daude eta. Bai, bero daude, bai. Bero daude. Nabaritzen da. Minutu bat, azken minutuan gaude! Ojo, berriro, eh? Oh, yes. Horben. Azken segundotan, asko dago jokoan, sukaldariok, 5, 4, 3, 2, 1, denbora amaitu da. Lehenengo errezetarekin egia esan, askoz konfiantza gehiago nula, baina honekin izain beste. Ez dakit nago ere ze punta zein emongo doztan, baina indoten agaz posi geratu naz. Aitorrena ikuste. Torriona. Ke kanteo, tío. Zer da, inbidiaz daudelako? Zuek uste duzue honek irabaziko duela? Aukera badekoz.
dastaketari begira esan nuke aurkezpenen beste etatiken puntu bat goraxo gonaula, indeten aurkezpenan gatiken. Aitor bere linean, moldi egaz, ez dakizer oso profesional, baina personalidade igual askorik ez. Unai... Tokanteo, txabal. Hemen, honekin... Zaterre egiten du lotxarik ez dago. Zula, apeleko insignia hola. Unaiek nik uste aurkezpeneko garaien faiatzen dula gehien bat. Unairen platerrak badu forma arraro bat, graziosa iruditu zaitena, baina, bueno, itxura gona daukala, seguro. Ojo, ojo, Latin lover. Latin lover! Bueno, Latin lover. Ojo, perejillo, sorry. Arginan hoi pintotze perejille platerai, baina dut zipinten horri osu epintotze zatitxu bat. Dastaketa dator, eta seguronik Aitorrek irabaziko dula bigarren plateronekin. Horrela utzi beharko duzu, dastaketa! Bigarren dastaketa. Ea zer gertatzen den sortean. A ver, a ver. Sukaldarien lider papera bere gain hartu du Aitorrek eta lehen errezetan lortutako arrakasta berresteko aukera izango du bigarren dastaketan. Hori bai, itzorduetan elkarrezagutzeko aukera izan dute guztiek eta errezetak errezeta begi kolpez gustatu zaiona aldatuko ote duen erabaki beharko du Nagorek. Nagore, dastageran berriro, bai. Ajuarriero, bakailaua, dastatzeko prest, zure izebaren arraindegitik karritako bakailuarekin, bai, zure txean egitez. Izeba, izebaren izena? Nerea. Haupa, Nerea. Izeba Nerea, haupa, kaixo, izeba Nerea. Zure omenez, bakailaua. Baina, dastaketarekin hasi aurretik, gauza batzuk galdetu nahi dizkizu. Itzorduak izan dituzu. Bai. Nagore, zen moz. Ojo, az desaten duen guri buruz. Aixeran neuken... Zalantzaren bat edo? Ez, zalantza ez. Aixeran nola lehenengo impactoz pertsona guztu zait. Baina guain, ez dakit. Itzorduak, izan eta gero, ziur daukazu zure gustua edo aldatuko duzula? Ez, ziurrez. Nola ez ez? Osa ez du argi berez. Agian aldatuko duzu? Bai. Zenolako itzorduak izan diren, orduan? Bai. Asko hitz egin duzue. Bai, gehiagi. Ai! Aber, platerekea... Baina orain, bakailaua. Ajuarriero bakailaua, dastatu behar dugu. Lehenengo aukera zuretzat hause da... Nagore, bakailaua zuretzat. Dida, niri eda. Azurina, niri eda. Apebin, hemen parezari, eh? Impaktoa. Bueno, hori ona izan daiteke. Edo txarra. Txarra. Zer batik? Platera goraino beteot, zegoen. Gozerik ez da pasau bier. Plateronek zer irudikatzen du edo? Originala zero, eh? Osa... Eiako gustau. Ez zaio gustatu, eh? No, azala eta dena duke barrun. Azala? Baka jaua azalarekin. Zun normalean azalik gabe jaten duzu? Okentzen, ez da. Bueno. Ona. Nota lemo duen igual. Zazpik, zazpik. Nik uste pixka gehiago, zazpik koma bost. Puntuak eman beharko dizkiozu. A ver, a ver. Sei. Sei da ona. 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 Bai, ja. Sei da ona. Ona. Ona gonda. Sei bat ipini oste, nik uste hotz aspi bat merez Isabela. Bigarren aukera, zuretzat. Ah. Ah. Ah, zergatik. Ni pentsatu dut, oh, esan behartzen nuela, baina esan duzu, ah, horrek esan nahi du ja, zer? Ez, oso badak, politxe. Oso politxe. Oso politxe, tartar, Mateo. Mm. Tartar. Gustatzen zaizu? Mm. Bara. Tartarra, eh? Hau ez da tartarra. Eskerrak, eskerrak. Bai. Bai, gustatzen zaio, gustatzen zaio. Bale, bale, bale. Agian behatzi bat, eh? Oso ona. Oso ona. Oso ona. Zortzi, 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 eh? Zortzi berriro, eh? Zortzi. Zortzi berriro, zortzi berriro. Ratxan, eh? Familitik eratorritako platerroa da, eta familiko hoien mailan jardutea oso zaila da, ez? Hone bestez, bueno, zortziko egin guztuan. Hirugarrena falta zaigu. Lehenengo hasiko da parrez, gero probatuko du, eta hasiko da parrez gehiago, esango. Hau ez de probatu. Bai, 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 bai. Zuretza. Eten gegozauek. Zer, esan, esan, esan. Pentsatzen duzuna esan. Nagore. Ez que...
Esan, esan. Lotxa mate ditizka. Zergaitik, lotxa? Bueno, a ver, lotxa barria da, pero bueno, vale. Aproba. A ver, cariño, zenekin eta hau. Esentzia ez, pero graciosoa bai. Ta romantika taula ez da. Ez zara oso romantika. Ja, bihotza... Ja, justu bihotza purtzi eda jateko. Bihotza purtiko izan zuri, igual, eh. Ez que ez dago, nire ez dago, nahi, ez egin gustatuko. Ona dago, sabore, falta. Ondo dago. Eh? Pues te juro, probatu etela eta zenek, asko, tío. Zurea, gustatu zeit asko zikiago. Bestearekin parekatzen baldin badugu edo konparatzen baldin badugu, zer? Ba, antzeko. Antzeko. Zaporez. Zaporea ona, eh? Mm-hmm. Ikusten? Piperaz alagutak zuen. Piperaz alagutak zuen. Piperaz alagutak zuen. Ni eskapatu zait. Eta esan de, bueno, pues barrura. A ver, a ver, txun, a ver zin nota mateo, eh? Puntuak eman beharko dizkiozu. Kontuan hartu. Behatzi. Behatzi? Nolatan. Puntuazioa errespetatzet. Baina orokorren ez dut konpartitzen. Bihotzana, a ber, ez dakitzen ekin duen hau, baina mesedez, urrengoako bihotzak, ez. Berri, no, orain zuek bi bihotzak eta nik ez. Postreak datoz, ea zer gertatzen da? Dena ematen alde eginduko geha, baina esan bezala, ba, postrea zela oso pertsonala da, eta postrearekiko dakan afinitate horrek irutzeit erabaki dezakela Rubenetan ere arteko leia. Oain postrea eman barra da, zuketani hortxe paretsun, zukien barra gazu, bai, oain. Nik hori, postrein bihot munduko postreik onena, bestela... Nik esan bardet, nik inoiz ez detela egin. Ezango da lehenengo aldia. Ikusiko dugu. Barregarria izanagatik Rubenen bihotz formako ajoarrieroa gailendu zaio orain arte liderra izan den Aitor Sukaldariari. Dena aldaliteke oraindik ordea. Sukaldariak etxetik ekarri duten postre errezetarekin saiatuko dira Nagoreria zaporerik onena uzten. Nagore, postrearen unea iritsi da. Ai, sukaldariok, zuek etxetik ekarri dituzue errezetak eta Nagorerentzat prestatuko dituzue. Nagore, gozozalea zara? A ber, enaizu... Oso gozozalea, baina zerbait aukeratzekotan eraman pantxin eta aukeratuko nuke. Gozoa da ere, baina... Bai, baina gero adidez, txokolatea taula... Uf... Txokolatea ez... Astu nahi eta zait gero... Kontuan hartu, beste... ze... Bai. Sorpresa denez, ez dugu zen esango gure. Ez duzu esan. Postreakin guztiz txunditu barriate, hasi que a ber lan hona iten duten. Nerbioak, hauek nerbioak, eh? Dauzkazunak. Oke, okay, ongoia ni baina nerbioso. Habai, eh? Ni ez. Lasa izalde? No, ni oso. Tira, ba? Ba, lasa itzera, orduan orain, berriketa gelara. Vale. Suerte, vale? Vale. Ta fuerte, eh? Ja, mujera data. Altxatuko dituzue orain kutsak eta jakingo dugu bakoitzak ze postre ekarri duen. Aitor! Bai. Zuzara lehena, jaso kutsa. Zer ikusten dut hor? Bueno, hemen azkenen azkagun osagaiak tiramisua eta osatzeko osagaia dira. Nik uste asmatuko detela gehien bat testura ezberdina azkau, zapor ezberdina azkau, ez da ez publiko oso gozozale batentzako, ez eta gozoa gustatzen zaio batentzako. Orduan da zerbait tartekoa eta nik uste nagore entzun ondorenen asmatu izango dela. Aitorren tiramisua oso postre ona iruditzen zait, de hecho, probatuko etxe gurenik, baina gea esan justo nagorerentzako espezifikoki ez hainbeste. Unai, zure txanda iritsi da, beraz, jaso kutxa. Tatxan! Tatxan, banideko tasemen, ingredientiek iteko banana bread. Banana bread. Nagore guztako jako, ze, esan dut txokolati jakola guztetan eta honek esteko txokolati askorik, hasi que guztako jako. Badeko lagun bat, eta asko egiten dauz, eta behin junintzen berai bizitan, eta inginun bizo batera bat, eta okresan desastre bat. Orduan dekotori sartute arantzatxo barruen eta ondo inguro demostretako ba ondo iten daki da. Baina horrek arriskoa dauka. Bueno, baina arriskatzen atori gara, ezta? Oso ondo! Gustatu zait, ausarta. Ondo, ausarta, eh? Nik momentu honetan puntuazio aldetikan Unai bai atzetikan ikusten detela, baina esatizut postre baten banana bread bat ondo ingo balu, aukera asko azka Rubenetan ere aurretik gehatzeko. Ruben, jaso kutxa. Sagarrak! Sagarrak eta gauza gehiago, zer egingo duzu? Egingo dut sagarra konpota bat. Konpota bat? Bai, kuki batekin, gainean. Aha. Azkenan bai. Konpota oso simplea da. Bai. Eta komplexutasun maila handiago bat emateko. Nire amonaren errezeta bat delako, bazkarietan. Eta, bueno, familia tera bat. Hogeita hamar minutu izango dituzue postrea egiteko.
Zorteon, lagunok. Zerri asko. Iru, bi, bat, lapikoak zutan. Nagoreri buruz hitz egin dugu, baina nik uste dut, ja, dagoeneko, bera hobeto ezagutzeko aukera izan duzuenez. Erakarpena nabaritu duzu hitzorduetan esan nahi dut. Bueno, nire esan ni oso eroso sentitu naiz. A ber, nire ustez aukerak badauzkat, teknikan bilok empatatuak gaude, eta la ere unai, iru puntu gutxigo dituzu. Ez dakit zen bat, baina... Totalean... Nire postrean nahi zengo da zikena. Baina, bueno, postrean atrea itzazkezu puntu gehiago. A ber, egitxe da, enazen labezo espresiuen nire berbakin, baina gero... Arpegiarekin bai. Arpegiarekin bai. Danek uste. Mutil gardena gustatuko zaizkio, nagoreri. Espero dut. Ni gardena naz, eta ezin dute okulta, hozik gertu nire torpegi zen, hasi que... Zure aldeko puntua izan daiteke. Ezue, zuek uste duzue hemen kozinatzen ari izaretenarekin azken afarira joatea lortuko duzuela? Bueno, ni aukerak ikusten ez, baina ez da jagitxeik azkeneko momentu arte zegertatuko, anez? Alare, oain, azkeneko telebistan esan duna bat iken aldaketa bat egon duala. Zerbait oso, esan du, kauza oso arraro bat, egon. Si, si. Bai, ez dakit, dudan egon da, hor. De repente dudak zitula, ez dakit zer lehenengo enpresakin, arraro izan du. Despistatuta zaudete orduan nagorerekin. Izan lehike, bai. Orduan, ez dakit, nik uste hemen dena erabakikoa da, dena erabaki barra daka, baina... Baina bintzat, oain galduta bintzat zen izan dute lehiken favorito, ez da. Ezu, tamaina handiko kukia egin duzu. Hori niretzat da. Ah, earki. Ondo, ondo. Hombre, a ber. Zer behar mardete bainik. Ondo egin duzu. Ruben ikusio eta puro galduta, baina zira gauza egiten tikitaka, tikitaka, kolokau dauz, inda gauza bat bestie, eta azkenin urten jakona txukune dela esango nuke. Eta hau? Inoztezu niri bate bai? Zei? Bai, nahi behar beste bat zuretzat. Nahi behar beste bat? Ba, hombre. Ea, Aitor? Zer? Nahi behar zu kuki bat? Hombre, noski bai, ez. Oso, nahi behar zuretzat nahiko. Nahi zuela guntza zer bat egin mutiak. Gainera kontuan hartu, azken bi minutuak falta zaizkigula, bukatzeko. Eginda? Bai. Bai. Oste preparetan ondo moldatu naz, baina denbora brutxua falta izin jate. Gutxixo marrin da. Azken segundoak baldin badika, zarretik ez duzu zartzen. Sartu momentu batean. Azken minutu da nia pixkarak gehiago egiten den. Unaien postrea ideia bezala oso nahi dutze zait, baina bai egida, ba, emaitza ez dela onena izan, labeko denbora falta izan zaio lako. Bost! Lau! Iru! Bi! Bat! Denbora amaitu da! Postrea ikusita eta nola bukatueten ikusita, zortzi bat emango nioke. Orokorren pozina, nik uste tiramisu bat itxea lortu detela, eta hortaz aparte, ba nere helburu bezala jarritanekan toke korkante horrekin gaina, zan bestez. Ni nere partetik eman beharrekoa irutzeit eman detela, eta hoen nagoren erabakia izango. Nagore dan exigentie modukuen nik uste hori dako laskori guztauko eta atzera batako dagoela. Gauza bat, kukiak egin dituzu, bai Aitor eta bai eta Unairen zatere. Eta? Bai, bai, ando, eh? Troati marko llevo, zeh? Venga, mesedez, jun zaintezte. Ia, ia. Eta saltzera? Zali labe, mesedez. A ber. Gure batik, ozeh, txintxino, hau nola egitea, eh? Venga, egin. Ea, gure batik. Ondo! Lagunarekin egindakoaren moduko banana pasteltxoa, amonaren sagar konpota eta ukitu krokante dun tiramisua dastatuko ditu Nagorek. Zer irudituko ote zaizkio? Nagore, kaixo! Kaixo! Azken dastaketa, azken platera, azken erabakia, zuk erabaki behar duzu, puntuazioa egin beharko duzu, baina oraingo honetan, puntuak idatzi beharko dituzu. Horrela, sukaldariek ere ez dute jakingo, azken uner arte zein den irabazlea. Bueno, zu platanoa... Platanoa, nina, okerren, hemen. Nire gestaka frutaik. Postrea, lehenengo postrea. Sukaldari hoietariko batek prestatu du zuretzat... Hauze. Zuria. Inbarre, mesedez.
Platan. Venga, eso, ¿eh? Zer. Zer nabarmenduko zenuke hortik? Eske. Bai, ez, bueno. Sudur bat. Berberez ez du esan nahi, baina bai. Neska ona, neska ona. Ez gaito ridikulo nuzten, neska ona. Banana breda geratu diate nahiko gordin, baina, bueno, bintzet nagorekin do barre dekora zinioz, eta hori bai importantia da. Ez zaio gustatu. Ez da jateko moduko. Zurekin gaude, honek. Zurekin gaude. Euskai zurekin. Herria zurekin, herria zurekin. Lehenengo postronen egia ez dakitzen dan, baino gaixo aioa, desinflatu entzaio banana breida. Puntuak eman beharko dizkiozu. Hemen idatzi, handi handi jarri, zenbakia. Ez erakutsi, nahikoa da, nik hartuko dut orain. Tira ba, bigarren postrea zuretzat. Ojo, nire. Ipa! Ai, kanela, me encanta. Bai! Zabutzu tipinteko, eh? Bai, zik esan diazu, eh? Bai, eta galletak ebai, kiston pila. Galletak ere, bai. Ojo, ojo, eh? Gustatu zaio, eh? Eta kompota, ah, bai, fruta. Itxura aldetik ondo? Oso ondo. Earki, oso ondo. Bai. Kukia. Oso ondo. Horain bigarren postre honi, hau da kompotari, puntuak eman behar dizkioz. Behatzi, ama. Gustatu zaio. Amarra bat, eh? Dana, ez da fai bat bestotzi ipini. Sekretuan mantendu behar. Gordetzen dut. Hirugarren postrea zuretzat. Ah, ya gindu, a ver. A ver, ser, itxura aldetik, lehenik eta ben, itxura aldetik. Bai, itxura de restaurante, osa, oso itxura ona. Profesionala. Bai. Ondo. Baina, tira misua, ez? Baina, bak ez ze pasatzen diten, ez daiz gustatzen bizkotxo guzti horren taktoa. Ah, textura. Textura. Bai, ez daiz gustatu, eh? Lehenik eta ben, dena dena. Ona dago, bai. Ez bidatu hola. Bai, bai, ona, ona. Zapore hona dauke, baino... Ez que, testura. Testura ez da zer gustatzen alferri da. Espeziala da, bai. Osa, empatxo betzela iteit. 6-7 bat, aurkezpena gaitik. Bai, 6 bat hola, igual. Azken puntuazioa da, honen arabera, dena erabakiko duzulako, zure azken erabaki honekin. Ondo kalkulau, segoan nik irazten dut, eh? Hirugarren nahia? Erabaki hartuta jatekoaren inguruan. Nagore, beste erabaki bat hartu behar omen duzu. Zalantzekin jarraitzen duzu? Nik uste tiritzi aldaudetela. Eh? Baina ze aldeta boen. Wow. Deskodaratu igu guztiz, guztioi, eta orain ja ez dakit, osea ez dakit zer pasako den. Nik uste eta faltzeko aukera dena galdu otazala, baina esango nuke faltzera Ruben jungo dela. Esan du nahiko garbizekala zeintzan bere gustokona, baina bai egida momentutan eraba nahastuta naula ez dakitelako zein izango den bere favoritoa. Nik mobila utziko dizut. Pentsatuko duzu eta hartuko duzu beste erabaki bat? Bai. Zi, hor zaude? Ba, zure esku dago. Nagore. Mobila bukatu deu, eurun... Eta, jazta, ja. Eta, aberte muz. Hoenak irabaz ezala, ja? Beti hor zai! Nagorek berehala ezagutuko du bere gustua limurtzea lortu duen sukaldaria. Afari baten bueltan elkar ezagutzeko aukera izango dute orain, eta sukaldari garaileari aitortu beharko dio nor den gehien gustatu zaiona. Bat egingo al dute? Beti hor zai, peri hor nahi, destuta hor nahi, negar malko bat ustutzeko ere. Geldirik nire zuloa. Kaixo, ze guapa, eh? Ze bai. Eskerrik asko.
Ba, biziko elegante dauz, bize. Elegante dauz. Zer, espero zen un izatea sukaldari horren azkenean. Jo, ba, pentsatzen un ez, ez? Ze, hasieratik anaitu horri izan da, hola, hartu sukaldari papera, ez? A ver, ez nun espero ez tanik. Azkenen pixkat postreak kondizionatik gatu. Ba, nik uste postreak gazi irabazi da, buena. Ba, izuta bainik. Amonaren postrea erabakigarria izan da eta Nagoreren gustua limurtuta, 25 puntu eskuratu ditu sukaldean Rubenek. Atzean geratu zaio Aitor 23 punturekin eta urrats pare batera Unai 18rekin. Kontatu gure historia, bale? Hasieran, bidatu diazu niri eta ordun hirura ginen esanez. Ez dakitea lehenengo impresioan, nigan fijatu zeran, ordun ginen nirekin, ez? Denbora guztian esaten zuten Aitorrek, en plan, fijatu azutan bastante ez dakitzen. Gero, asistera esaten dudak zenituela, aldatu dezula iritzia, eta, karo, esan dugu, ze, oza, zitan, izan dugun zitan, egon ez oso agusto, oso natural, eta ardun, klaro, esan dietu. Ez dakit, nik orain ez dut ulertzen ez erre. Eta dena ginen, en plan, ez dugu zer ulertzen orain bertan, eta... Lehenengo ez dakit, akaso ni, ez dakit zein egon zanen izan. Iguale aldatu dago, bai, ez dago inkomodo, ez dago, ez? Aldatu dago eta bera hartu dago, bai. Ez dakit espero ez unen benbarrun dauna? Ah, bueno, ez dakit. Baino... Osa, ez da zure historia, konta bezun historia bezala. Vale? Kaixo bikote! Kaixo! Klabak, Claudio. Nagoreren azken erabakia zein den jakin behar dugu, hau da, begikolpean gustatu zaiona zein den jakitea alegia. Pentsatzen dut, zuk ere jakin nahi duzula, batez ere, bat egiten ote duzun jakiteko, ez? Bai. Ba, erantzuna hemen txeda. Ni banoa, sorte hon, eta honegin. Gero arte bikote. Aio! Zirte izun, zein aukera du? Bera hongo dela. Nik uste bera hongo dela. Bai. Zakit nahi zuen jakin. Bai, jakin nahi ez. Bale. Ez esan baiet, ez esan baiet. Bordo jen. Ez esan baiet. Ai. Ni? Benetan ni? Bai. Bordo un match total, eh? Txizko aldea eta gero... Moen, zabantzak hau nahar, lehenengo impresio azten egin dio. Espero genuen, nizatia eta gero, pues ez dakit, agian Aitor... Batez ere, sukaldatzen tabla, pues... Erakutsi ditulako habilidade bastante. Bai, baina alderantzez izan da, osea... Aixeran bai deitutela atentzioa Aitorrek, baina gero zitan bai hona ez guzta behakin, baina zurekin izan da oso naturala. Ja, hori nik notatu dut, hori, klaro. Ez que nik esan diet, oski oso naturala izan da dena, oso fluidoa, itzain dugu pila bat gainera. Oso rosataz, kaixo. Apa, kaixo. Bai, horrek eskan esez. Lehenengo ani izan naiz, baina, bueno, horrek irakurketa hon bat eta txarra bat eman dizadak ez, alde bat etikan gustatzea egoran ere presentzia, baina gero benetan bat zitan ez dutela transmititu behar aina. Bueno, edo igual Rubeneko beto indauela. Bai, izan lehik, eta beste ega, eh. Neuken aurre bitze, ba, jo, ba, igual pixka eta roputze izangoa, mitiko, ba, flipadillo, tiktokerra, eta gero, ba, aurre bitze hoi puzka uzait del todo, osea, hona izanen itzorun zurekin, osea, kiston ondo egona ez, kiston guztoa, kiston un mila iruditu dira zu, eta... Jo, eskerrik asko. Bai. Baino, alare esan barra dau, bai, lehenengo egizan, ni izan du bezala. Geratu erre. Roida. Eta gero Madrideko katentzia ditu ditze guztoko ez daiteren plan Madridia jutea eta ez zautzea baita el mundo, ba, oi, gaueko mundue, a ber. Bai, pues ordizitik eta donostitik eskapu gina eba ez du eta Madridera juna eba lima ez du abixatu, zen nikan ezagutzet jende pila, eta ezagutuko zu jende asko, eta benetan nire lagunak dira da uste. Jo, ba, bai. Jodie, eh? Jodie, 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 afari oso ondo junda eta barranda botako egula Madriden ja apunta udet. No, oso ondo gonez nagorekin, bastante gustora, egida esan, eta berarekin berriro egoteko, pues claro, ni irekia nago. Bera, Zumaiatik dator. Gurekin da, Cristian.
Kaixo, Cristian! Aba. Ongi etorri gure sukaldeetara. Nina baitu nerekin tentsio puntu bat. Tentsio? Bai, nik ere ikusi dut, eh? Bai, bai. Urduri jarri diozu saioa. Eske, zure begiarekin da. Hirurak oso jatorrak, baina bat aukeratu beharko duzu. Hau da, ondo pentsatu. Hauxe da. Hauxe da. Zuretzat bomba. Ze kirol praktikatuko zenuke, Cristian? Cristianekin. Igual igerik eta hola. Ah, igerik eta. Arropa gutxikin. Cristian, hau zuretzat da. Oh. Ai, niria da. Zein joango da, farira.